Bueno, eta jarraian, etorri azkeneko bi taldekideek, Amaia eta Gorka. Hamarreko txiki irune bertxo kantatu beharko dituzte rol bana eman da. Hau edi ez duen rola. Amaia, zu abeltzaina zen, eta Gorka motorzalea. Amaia abeltzaina eta Gorka motorzalea. Amaia hasi eta irune bertxo, hamarreko txiki.
Naizta agian etzen sententzia txarra, nik todoterrenoa hor zure oharra, berren buru badauzkat larre eta belarra, zer igo ere badet ta soinen indarra, zurea kapritxoa da nerea beharra, zurea kapritxoa da nerea beharra. Pertsonak behar ditu gaur kapritxo batzuk, motorra hartu eta buelta eman guk, ez zaizkizu gustatzen guk dauzkagun modu, koloreak txuriak ikusten